ote zan, baina umea Taixinik ez aztulez nigarreta, ez hitzik joan zen denbora. Bizi-bizi egizuten dute iasi, umeak 15 urte zituen, harria bezain mutu segitzen zuen, eta gairekin ere berdin-berdin, 25 marrekin, hitz batez berez bain lehorretan, ez da keinurik ere bere eskuetan. Egun batian galdetu zioten, zeratik aizalako mutu? Zein zioten min gainean, labana batekin mostua da. Ez da labanik esan zuen behar, baizik eta zer esanik ezak. Iritzirik edukiko banu, segituen izuek eluza, inera egia ez du nahi, olako konpromisorik ez. Eta orain barkatu baina, segitzera nua isilik, ez da labanik esan zuen behar, baizik eta zer esanik ezak. Iritzirik edukiko banu, segituan izuek eluza, gainera egia ez du, olako konpromisorik ez. Eta orain barkatu baina, segitzera noa isilik. Jaio zen, azkenian, ez orde amak, nahi zuenian, antzaren baitan. Gustora egonik, medikuek ezin zuten, aterandik jende guztia, zegoen lalalan, jaio berria, nolako haute zen, baina umea. Taixinik ez aztulez nigarreta, ez hitzik joan zen denbora. Bizi-bizi egizu